Hau da, dinu sistema eragilea, askotan, ba, normalean, ordenagailu bat abiarazten denean, ba, BIOS programa kargatzen da gure ordenagailuan. Dinuz sistema eragilea martxan jartzeko, BIOS horretan, ba, aldeketatxo batzuk egin behar ditugu. Bueno, justo egin behar den aldaketa bakarra da BIOSen ezarpenetan abiarazte puntu bezala ba, CD-ROM-na ipin. Honekin lortzen duguna da disko gogorretik kargatu beharrean, ba, zuzenean CD-tik lortzen dugu kargatzea gure sistema eragilea. Bueno, normalean BIOS mota ezberdin asko daude, baina gehienetan izaten dute hemen adibidez, hauar BIOS bat daukagu, eta hemen jartzen digu, ba, lehenengo CD-ROM-etik abiaraziko dela, ondoren floppy edo disketetik, eta ondoren disko gogorretik. Ordenagailu gehienek aukera hau daukate jarrita, orduan normalean ez da ezer egin behar. Bestela egin behar dena da, ba, sup edo FB tekla sakatu ordenagailua abiarazten hasten denean, eta aukera hori aldatu. Eta honekin nahikoa aldaketa hori egin ondoren, exit sakatzen dugu, aldaketak gordetzen ditugu, eta zuzenean itxan egiten dugu, ba, gure Linux kargatzen. Zuzen diogu sistema eragileari, zuzenean CD-a hartzen du, eta ba, bueno, egin dezakeguna da, enter sakatu, ba, aukera aurrera du gehiago daude, baina zuzenean enter sakatzen baldin badugu, ba, sistemara sartuko da zuzenean. Orduan, hemendik aurrera zer egiten du sistema, ba, egiten duena da, zuzenean informazioa CD-tik zuzenean memoriara kargatu, zuzenean. Ez du ezartarako disko gogorra erabiltzen. Honek desabentai bat dauka. Desabentaia da, ba, pizkat motelago da bilela sistema, baina aukera bat dago Linux hau disko gogorrean instalatzeko. Eta ez hori bakarrik, Linuxek ematen dizu aukera, ba, bai Windows eta Linux batera, biek batera ordenagailuan edukitzeko aukera hori ematen dizu. Bueno, momentutxo batzuk itxarango ditugu. Gutxi gora bera, 2 minutu tarde behar du sistema, ba, guztiz kargatzeko. Honekin lortzen duguna da, ez bakarrik sistemara hile bat kargatzea. Baita ere, lortzen dugu hainbat programa kargatzea ere. Besteak beste, ba, Open Office bezalako ba, horri, kalkulo horria, prozesadorea, eta bar, bueno, suite hori kargatuko dugu. Baita ere, GIM bezalako edo grafikoak kudeatzeko sistema. K3V izeneko programa bat ere kargatuko dugu. Programa hori, ba, Nero antzeko programa da, eta horrekin ba, babes kopiak egin ditzakegu, baita ere ba, CD-en kopiak edo DVD-en kopiak, eta bat, eta bat. Bueno, hemen ikusten ari gara, ba, sistema eragile honek ba, zuzenean, ordenagailu batean sartzen duzu, eta hemen bilatzen ditu, behar dituen driver guztiak. Bueno, ikusi dugulen, ba, bi prozesadore aurkitu dituela, hau da, nukleo bikoitzeko ba, prozesagailua duela ordenagailu honek, baita ere aurkitu du sare txartel bat, txartel grafikoa, ez dugu ba, driverrak instalatu behar, eta zuzenean sistema detektatzen ditu produktua
edo dituen txartelak, eta zuzenean ez instalatu gabe, sistema eragileak lokalizatu egiten ditu. Hemen ja sartu gara programan, eta zuzenean hemen ikusten dugu disko gogor bat daukagula, gure hasierako horri bat, floppy edo disketea, eta zaborra. Binu sistema eragilea KDE entorno grafikoa erabiltzen du. Zergatik erabiltzen du sistema grafikoa? Windowsekin antz handia duelako. Eta honekin, edozein erabiltzaile, inolako klaserik gabe, gure sistema erabili dezake. Adibidez, eman dezagun, nahi duela, adibidez, OpenOffice Writer erabiltzen. OpenOffice-en sakatzen du. Denboratxo bat itxeiten dugu programa memorian kargatzeko, eta zuzenean erabili dezakegu programa. Beste hainbat abantaila ditu Linuxek. Adibidez, hemen ikusi ditzakegu dituen programa guztiak, alde batetik. OpenOffice Suite guztia, hau da, Math, Impress, Draw, Calc, askotan, Word, Microsoft Word erabili beharrean, programa hau erabili dezakegu, ez da. Gainera, doainik da, Windowserako ere badago, eta, nahiz eta horrein ez egon, urreko batzuetarako, zuzentzaile ortografikoa ere sartuko dugu, hau da. Otsailetik aurrera, segurazki, gure urrengo bertsoaren sartuta gengo da. Ikusi dugun bezala, dena euskaraz, eta, adibidez, OpenOffice-ek nahi baldin baduzu PDF dokumento bat egin, oso horrez, zuzenean hemen sakatzen duzu, eta PDF dokumento bat irekit dezakezu. Adibidez, linux.pdf, esportatu, eta zuzenean, PDF formatu batean gorde dezakegu.